Duela 50 urte, Bartzelonan, goizeko 8:10 gutxiagotan, Juan Paredes Manot txiki zarauztarra bere zeldatik atera zuten. Gaua bere anaiarekin pasa zuen, eta kartzelan zeuden gainerako presoek protesta gisa zigetako ateak kolpatzen zituzten. Protesta egiten zuten presoek aurreko egunean ministro kontseiluak txikiren aurkako heriotza zigorra berretsi zuelako. Protesta egin zuten presoek, protesta egin zuen Euskal Herriko langileriak, eta protesta egin zuen ere munduko 11 txokotako langileriak. Duela 50 urte, Basora Bolondrez joan ziren 6 guardia zibilek, goizeko 8:30 zirela, fusilatu zuten txiki. Angel Otaegi Azpeitiarrari, 1975ko irailaren 26an, gaueko 9:00 jakinarazi zioten bere heriotza zigorra. Goizaldean, bere ama agurtu zuen kartzeleroen aurrean, eta goizeko 8:00 Burgoseko kartzelako hortuan fusilatu zuten bakarrik zela. Duela 50 urte, militante politikoen fusilamendua salatzeko, Euskal Herrian barrena greba orokorra edatu zen. Gaur dira, 50 urte baita, Madrilen, Jose Humberto Baena, Jose Luis Sánchez Bravo eta Ramon García Sanz fusilatu zituztela ere. Franco ospitale batean hiltzeko 2 hilabete baino gutxiago falta ziren orduan. 50 urte dira gaur, frankismoaren azken fusilamendu horietatik. Horregaitik, elkartu gara, udari egun honetan, zarautzen. Mende erdia pasaden arren, komunistok ez ditugulako borrokan erori diren militante politikoak ahazten. Gutariko askok, garaiaiek bizi ez bagenituen ere, txiki, Angel Otaegi, Jose Humberto, Jose Luis Sánchez eta Ramon García gogoratzearen beharra ulertzen dugulako. Eta argi esan nahi dugulako, mende erdia pasaden arren, ez ditugula hilketa horiek barkatu eta ez ditugula barkatuko ere. Frankismoa, erregimen fasista gisa, militante iraultzaileak hiltzen jaio zen eta militante iraultzaileak hiltzen eman zuen bere azken hatza. Izan ere, 50 urte betetzen dira aurten, Mikel Gardoki Rubio ere erail zutenetik, edo Motriko, edota Blanca Zalegi eta Iñaki Garail hil zituztenetik ere. 50 urte bete dira, Koldo Arriola asesinatu zutenetik ere. Baita Josu Mujika Beltza, Jesus García, Jose Ramon Moncho edota Andoni Campillo ere. Txiki eta Otaegiren fusilamenduen ondoren, frankismoak hiltzen jarraitu zuen. Iñaki Etxabe, Germán Agirre edota Angel Esparza eraiaz. Errepresioa eta eskubide politikoen ukapena, erregimen frankistaren ezaugarriak izan ziren, hasieratik bukaerar arte. Gerra irabazita ere, Espainiako estatuko errepide bazterrak gorpuz bete zituzten. Bermatzeko, gerra galdu zuten horiek ez zutela elitek inposatu nahi zuten proiektu politikoa kolokan jarriko inoiz. Gerora, gerran lortutako botere horri eusteko, estatu egiturak indartu eta eguneroko ogi bihurtu zituzten atxiloketak, torturak, salbuespen egoerak edota zentsura. Izan ere, frankismoa langile klasearen aurkako eliten proiektu politikoa izan zen. Indarrez ezarria eta indarrez mantendua. Espainiako estatuko jabedun handien familia politiko ezberdinak ados jarri ziren langileria antolatuaren mehatxuari aurre egin eta beraien interes ekonomikoak babestuko zituen proiektu politiko bat eraikitzeko. Horretarako, langileriaren antolakunde politikoak desegin eta klandestinitatera bultzatu zituzten. Greba eta protesta eskubidea debekatu zituzten. Biltzeko eskubidea debekatu zuten. Langile klasearen erresistentziarekin bukatu ondoren, eliteek hasiera eman nahi izan zioten ziklo berri bati. Espainiako estatuko enpresa egitura modernizatu eta irabaziak metatu ahal izateko. Eta guk jakin badakigu, horretarako ere, erregimen fasistak herrialde kapitalista nagusien babesa izan zuela. Era berean, Francoren erregimenak gogor egin zuen hizkuntza gutxituen eta nazio zapalduen aurka. Gurean,
euskararen eta Euskal Herriko langileriaren aurka. Frankismoa babestu zuten eliteek euskara desagerrarazteko apustu irmoa zuten. Espainia una grande y libre hartan traba egiten baitzien. Frankismoak euskara desagerrarazteko apustua egin zuen, eta ia lortu ere. Baina lortu ez bazuen, neurri handi batean behintzat, 60. eta 70. hamarkadetan lurralde ezberdinetan gertatu zen berpizkunde iraultzaileari esker izan zen. Euskal Herrian ere zabaldu zen berpizkunde iraultzailea. Aurreko hamarkadetan edaturiko beldur eta errepresioari aurre egin zion belaunaldi berri batek, eta berriz ekin zioten indarrez borrokari. Belaunaldi horrek gerra galdu zutenengatik jaso zuen frankismoaren aurkako jarrera eta borroka egitearen garrantzia eta beharra. Hala ere, ez ziren horrekin bakarrik konformatu. Munduko beste hainbat txokotan gertatzen ari zen bezala, iraultza sozialistaren eta komunismoaren ideiak eguneratu zituzten, eta nazio auzia iraultza sozialistarekin batera elkarlotu zuten. Klase borrokaren gogortze honek bultzada berri bat eman zion euskarari. Kanpotik etorritako langile ugarik euskara ikasteko apustua egin zuten, eta euskara biziberritzen hasi zen. Autodeterminazioa, frankismoaren aurkako mugimendu osoak bere egin zuen aldarrikapena izan zen. Eta horrek, klase batasuna bultzatu zuen. Franco izenerako, 75. urterako, langile klase iraultzaileak Espainiako estatuko politika baldintzatzeko gaitasuna lortua zuen. Testuinguru horretan, abiatu zen trantzizio deritzona, eta 78ko konstituzioarekin bukatu zen. Trantzizioak, frankismoaren amaieran erradikalizatutako langile sektoretako asko berriz ere estatuan integratzeko balio izan zuen. Eta frankismoan sortu zen botere egiturari eta errepresioari jarraipena eman zion. Erregimen berriak biolentzia zuen bere oinarrian. 78ko erregimenak, Txiki, Otaegi eta Frapeko 3 kideak heriotzera kondenatu zituztenen impunitatea mantentzen jarraitzen du. Beste 100 eta 100 militante politiko espetxeratu, torturatu eta hil dituen polizia, epaile eta funtzionarioen impunitatea mantentzen duen bezala. 78ko erregimenak ere, munduko erregimen burges guztiek bezala, gogor erreprimitzen jarraitzen du langileriaren altxamendu oro. Eta ez hori bakarrik. Izan ere, 1900 eta 78ko konstituzioak autodeterminazio eskubidea ukatzen jarraitzen digu. Gaur, krisi kapitalistari berezko zaizkion estatuen bilakaera autoritarioa eta fasismoaren gorakada bizi ditugu. Horren aurrean, iraultza egiten saiatu zirenen memoria omendu behar dugu. Zuen konpromesu militantea, militante komunisto guztiontzako eredu da. Eta bestetik, sozialismoaren proiektua eguneratzea eta erreal bilakatzea dagokigu. Sozialismoa, kapitalismoaren eta arek sortzen duen fasismoaren aurkako lehen mailako indar izatea lortuko badugu, militantzia konprometitu bati esker soilik izango da. Atzo, fasismoaren aurka borrokatu zutenen lekuko hartu eta gaurko fasismoari aurre egitea dagokigu. Borrokan eroritakoei agur eta ore, gora langileo borroka!